Gaur Celia Fañanaz dugu platoan. Bera aktorea da, eta orain hemen Nafarroan ari da lanean diferentziarekin. Beraz, kontatuko digu nolakoa izan den bere lehenengo esperientzia hau profesional moduan. Ongi etorri, Celia. Eskerrik asko. Zer modu zaude? Ondo, pixkatxo bat gaixorik, baina ondo, eta urduri. Urduri, normalean zatozte pixkat urduri, baina azten zaretenean zaudete. Bai, beti gertatzen zait gauza bera, Hasieran super urduri hasten naiz gauzekin, eta gero super lasai. Gainera diote ona dela, nervi horiek izatea, pixkat, preste egoteko, atozenerako. Estenatokira atera berzarenean behintzat hor preste egoteko eta adi egoteko super baliotxua. Nik uste deretarako, azterketa bat egiteko edo hori beharrezkoa da. Kontrolpean izatean horiek, baina hor egotea ongi. Eta gaixorik nik uste Nafarroa erdia dagoela gaixorik. Baina denak, ez da gertatu den orain, justo Gamon erditan, baina bai. Elkartzen gara baita ere. Bai, horregatik, eta hotza, oain niten nahi den hotza. Bai, kriston hotza. Igual agoten zenerako egu berria da, edo. Egu berria ez, uda berria da, ja. Bueno, bale. Horain egu berritan, baina gero ateratzen denerako agian. Igual uda, ja. Oroituko gara. Eta, konta iguzu pixka bat, nortzara zu, edo... Bale. Hori ni Celia ditzen naiz, Palentzian jaio nintzen, txikian nintzenean Bizkaira mugitu nintzen, eta gero 2 urte pasata gero edo, Nafarroa mugitu nintzen nire familiakin, Euskal Filo ikasten hasi nintzen. Hala? Bai, 2 urte zegoen nintzen, baina konturatu nintzen etzala nire gauze eta arte dramatikoa ikasten hasi nintzen Bilbon. Hori dantzertin, arte dramatikoko Euskadiko eskola. Eta 2021an amaitu nituen ikasketak, hor Bilbon, eta 2 urte zegoenaz nire gurasoen tabernan lan egiten, eta justo Madrilera joan nintzen lan bila, eta hemen Iruñeko enpresa batek hartu ninduen proiektu baterako, eta hemen Iruñan gelditu naiz bizitzen. Pues listo. Eta listo, un cambio. A tope. Osa, bidaiatu duzu nahiko txo bere zure, biztan zehar, ez? Osa, Palencia gero Bizkaia, hori da. Horregatik azentua baita ere, ez? Baina orain Nafarra ez da, ez? Bai. Osa, Bilbon ikasten igual 7 urtez edo egon nintzen, kurtso batzuk... Euskal Filo eta gero... Euskal Filo Gasteizen ninen, 2 urtez, bai. Baina gero hori Bilbon, justo pandemia baino lehena, lesio bat eukin eman, sin más, 7 urtez egon nintzen bertan bizitzen, karrera maitzeko, eta baina bai, berez nire bizitza ia osoa Nafarroan pasatu dut. Eta Nafarroakoa zarela esango zenuke, edo sentitzen duzu horrelako... Eske nuke jakingo. Claro. Eske segun zeinek galdetzen didan, edo segun ze testu ingurutan. Claro. Ze, claro, ni jatorriz eta nire familia osoa Palentzian bizi da, ni jatorriz Palentzian jaio nintzen, eta nire... Ez dakit, bertan ez dut denbora asko pasatu, baina bai sentitzen dut nire tokia dela. Bai. Gero Euskararen aldetik galdetzen didatenean, eske Bizkaitxarra naz nek uste, baina gero eske Nafarroan pasatu dut nire bizitza osoa, orduan ez dakit, ezingo nuke erabakin ikuste. Eta Nafarroak denak dira. Denak dira zure parte, ez? Bai. Nafarroako ze herritan pasa dituzu urtean? Sansolen. Justo Los Arcosen parean dagoen herri oso txikia. Baina gero institutora eta dena Lizarra. Orduan laguntaldea eta dena Lizarran dut. Eta festa eta dena Lizarran egin dut. Sozializatze hori, ez? Guztia, bai. Osa, txikia nintzenean igual bai herritik ateratzen nintzela daula, baina gero nagusia egiten zarenean, eta institutuan lagunak egiten dituztenean daula, hori Lizarran ibili naiz gehien bat. Eta orduan, nolatan, azkenean, zergatik eman zenuen lehenengo pausu hori, Euskal Filo egiteko pausu hori, zuzenean esken ikuste, hasieran institutuan nengoenean, normalean familia izaten da, esaten iztuna, tienes que estudiar una carrera de verdad, antes de arte dramático, ez dakit zer. Eta nire kasuan ni nintzen pertsona hori, ni nintzen de, arte dramatikoa egitea gustatuko litzaiake, baina lehenengo tengo que hacer algo de provecho. Eta, bai,
Eta, bueno, nire aita filologoa da, nire aita da filologo aleman. Orduan, ez dakit, beti gustatu izan zaizkit hizkuntzak eta hola, eta nik nire gurasoei asko eskertu diet, behin Bizkaiara mugitu ginenean, euskera ikastera bultzatzea, ez? Haiek ez zuten ikasi edo ezin izan zuten ikasi, baina gu beti sartu gaituzte eskola zein ikastoletan, beti bultzatu gaituzte bertako hizkuntza ikastera eta bertakoekin batzera eta bertako kulturarekin murgiltzera. Eta orduan ez dakit, filologia egin nahi nuen eta gero euskerarekin izandako lotura ere nahiko estua zen, orduan hori ikastea erabaki nuen, baina 2 urte baino leheno konturatu nintzen hori etzalan ere, etzalan ikin nahi nuna, orduan utzin neban eta arte dramatikoan sartu nintzen. Eta zu zinen pertsona hori kurioso egin nintzen, baina, klaro, baita ere azkenean naiz eta gurasoak ez izan karrera normal bat egitera, ez, mutatzen zaituztenak, baita ere gizarteak nolabait igual ere... Claro, ezken ere kasuan justu izan zen institutua. Osa, nire garaian, batxillergoa egiten zen unian, zan unibertsitatera joateko, besterik ez. Osa, dana zian selektibitatea aprobatzeko bidea, ez? Eta, klaro, niri hori buruan sartu zitzaidan, como muy fuerte. Bai. Osa, eta gero nire ama izan zen arte dramatikoa ikastera bultzatu ninduen. Osa, ni nengoen, como, no sé qué hacer con mi vida, voy a trabajar, ez da zer egingo dudan. Eta bera izan zen, esan ziana, oie, eta zergatik ez duzu... Eta orduan, imaginatzen dut, bide hori edo aukeratzera bultzatu baldin bazitzaizun, ez, izan da, zuere antzerkia txikitatik egin duzulako, edo... Ez. Eta ikusten zuen zuregan... Betidan ikustatu izan zait, baina ez naiz inoiz ausartu antzerkia egitera. Baina, klaro, eskolan nengoenean, igual kurtso amaierako zerbait prestatzen zutenean, edo antzerkiren bat, edo ez dakit, kortoren bat egiten bat zuten, ni beti nintzen lehena apuntatzen. Osa, beti gustatu izan zait. Baina gero estraeskolar moduan eta inoiz ez naiz egitera ausartu. Eta, baina betidan ikustatu izan zait. Osa, orduan hornekan, como, ez dakit, mixtura hori, badakit hau egin nahi dudala, baina inoiz ez naiz urreratu. Osa, ni arte dramatikoko karreran sartu nintzen arte, ez nuen inoiz egin antzerkiaren inguruko zer. Bai. Eta zer daude, antzertin ez daude sarrera frogak? Bai, osa, ni berez apuntatu nintzen sarrera frogak egiteko, eta nire ideia zen, aurten ez nahi sartuko. Claro, apuntatuko naiz, zelakoa den ikusteko, nik ez dudalako inoiz alakorik egin, orduan ikusiko dut aber zelakoa den, eta urtebete hau pasako dut prestakuntzan. Eta justu 15 pertsonatik 15garrena galditu nintzen. Orduan, fue como... Perfecto! Bai, oza, super eskertuta eta super... Oza, nik hasieran enun sinesten. Nire amak begiratu izan zituen listak, porque nik, oza, ja daba por hecho enintzela sartuko. Osa, ni enun ez da begiratu. Claro, normal, azkenean ez balin baduzu ezer egin, claro. Ez daude igual segurtasun puntu horrekin, baina igual... Ez que zuen ez da pentsatzen hori aukera bat zenik. Osa, listak aterazian, da ni, bueno, pues ya está. Eta amak begiratu zuen. Baina baita gertatzen da batzutan, erlaxatuta joaten zarenean gauzak egitera, ez presiorik gabe eta ez ere ez duzunean jokoan edo, ez egin nola esplikatu, ez? Bai, espero ez duzunean... Hori da, normalen joaten zara puntu batekin, gauzak naturaltasunez eta ateratzen dira. Hombre, ni urduri gu nintzen, baina super, osea, goatzen naiz, monologo bat inbehar genuen, eta gero poema bat errezitatu behar genuen. Orduan, hasi nintzen poemakin, urduritasunak entzeko, eta monologoan, etorri zitzaidan, hor jurado moduan zegoen irakasle bat, eta jarri zitzaidan aurrean, baina bizkarra eman da. Claro, nire pertsonaiari laguntzeko imaginatze dut. Eta, claro, hartu nuen sorbaldetik, eman nion buelta, ez da zer, baina urduritasunagatik. Orduan, amaitu nuenean, irakasleak hasi zitzaizkidan hizketan, eta nik ez nuen ezer entzuten. Osa, nire nengoen, como Juanda moduan, orduan, ez nuen ezer ulertzen, ez nuen ezer entzuten, oza, izan zer super arraro. Orduan,
Es que atera nintzen con un esto de, es que esta gente ha flipado. Claro, Baina, claro. a mal, ¿sabes? Baina, bueno, ondo joan zan, que ondo. Perfecto, haz esperientzia. Bai. Orain pentsatzen dut, eta nire burua pentsatzen dut egoera horretan. Ez bai Ez dut gaixoa. imaginatzen. Ez, baina oraintxe bertan, Vale. egin beharko banitu horrelako froga batzuk, ez dakit gai izango nintzateken. Ez dut uste. Eski frogoia dira gogorrak. Super oso gogorrak. gogorrak. Bai. Eta nik uste ez dakit zenbat urte zenituen zu. Normalen egiten dira mazazpi... 19 edo, justo 2 urte izango nintzen claro. beste karreran, 19 edo. Baina, claro, eske nik ikusten nuen nire burua super txiki. Osa, super esperientzia gabe, nik jendea ikusten nuen, hori, urte bete pasaztutela frogak prestatzen, da ni, zer egingo dut, eske ez dakit zer egingo dudan hor. Zerbait ikusiko zuten? Azkenean? Bai, imaginatzen dut, edo igual beste guztiak ez zuten horren beste prestatu, ez dakit, eske bestela, nik imaginatu nahi dut, zerbait ikusi zutela nigan, edo zerbait ondo egin nuela, bestela. Bai. Eta gero nik ezagutzen dut zuzendari bat beti diola, usain zaila pila bat aktoren deseroso sentitzen direnean, ez hori... Zeran jokatzen duten. Bai, erakargaia iruditzen zaio, ez? Eta egia da, batutan hori, egi hori ikusten duzunean, ez? Vulnerable ikusten duzunean pertsona bat. Bai, vulnerable, edo benetazkoa, ez? Osea, azkenean aktina, bueno, izateke oso ona, ez? Baina benetazko zerbait ikusten duzunean eta hor esan atzoki gainean interesgarria da. Bai. Nik hori ere pentsatzen dut, Osea, niri gustatzen zait, azken finean, niretzako interpretazioa ikasten den zerbait da, baina zerbait izan behar duzu zure pertsonarengan horretara bultzatzen zaituena edo, ez dakit, izan zaitezke oso pertsona lotxatia, nik neure burua lotxati bezala ikusten dut, baina gero eszenatoki gainean jartzen naizenean, eski beste zerbait sentitzen dut. Lotxa daukat, baina ez dakit, hizketan hasten naizen momentuan jakentzen zait, eta ez dakit, uste dut zerbait hori izan behar duzula aktoresa izateko edo aktore izateko, zerbait. Eta zuk uste hori dela beste pertsonai baten barruan zaudelako eta orduan ezarelako Seguro sentitzen? Bai, ze gero adibidez, ez dakit, hori karreran zehar egin behar izan ditugunean, klase aurrean, ez dakit, ahozko presentazioren bat edo, ni super urduri jartzen nintzen, eta kostatu egiten zitzaidan hitz egitea, eta hitzak aurkitzea, eta baina eske, nik imaginatzen dut horrek zerikusi handia duela. Bai. Pertsonaiak prestatzerakoan, zuregatik aldentzen dituzu pilo bat, edo ez? Saiatzen naiz ez. Niri gustatzen zaidalako organikotasuna eta naturaltasuna ematea pertsonaiei, eta nigandik gehiegi urruntzen baditut, sentitzen dut ez naizela naturala edo organikoa. Noski, nire pertsonaltasunetik asko aldentzen bada, aldendu. Esfortzu hori egin beharko dut. Baina beti saiatzen naiz, desberdintzen gaituzten gauzak bilatzen, baina berdintzen gaituztenak ere. Hau da, zertan garantzekoak, zer eman diezaioket nigandik pertsonaia honi. Azken finean nire gorputza, nik aldatu dezaket postura, pertsonaia jakin batentzat edo, baina nire gorputza eta nire ahotsa dira lana erraztuko didatenak edo lana egiteko baliatzen ditudan erremintak. Orduan, erabili nahi ditut, ez? Eta gero, adibidez, eskolan, esan duzu leheno, formakuntza garrantzitsua dela, ez baina beste zerbait izan behar duzula. Zuretako zer izan dira eskola edo dantzerdira egin dituzune urte hauek? Zer dizute edo oinarri bat? Gehien bat disiplina. Disiplina pila bat. Azken finean, nik uste edozein lanetan, ez? Baina batez ere talde ezberdin asko batzen dituen disiplina honetan, bai antzerkian, baita audiovisualean ere, azkenean egon behar zara pendiente, ez zara aktorea bakarrik. Baduzu hor zuzendaria, baduzu beste talde ugari proiektu bakar batentzako edo helburu batentzat lanean egoten direnak. Orduan, askotan guzti horiek, ez dakit zelan esan, batzea eta organizatzea eta, ez dakit,
eski ez zait ateratzen hitza, baina, bueno, denak bat egitea ez da erraza. Orduan, ez dakit, puntualtasuna niretzako oso gauza garrantzitsua da, ez delako bakarrik zure lana, baizik eta besteen lana ere errespetatzeko modu bat, edo. Gero asko ikasi dut teoria. Osa, teoria eta base bat lortzeko, klaro, nik esan dizut, ez nuen inoiz antzerkirik egin, ez nuen inoiz, osa, ez nekan Bai, jakin nuria hori, ez? Claro. Azkenean ez denuken esperientziarik eta mundu horrekin ez denuken loturarik, claro. Orduan, ikasi nituen interpretatzeko teknika ezberdinak, Leighton, Stanislavski, ez da zer, eta gero hori teoria, base teoriko bat, niretzako super garrantzitsua dena. Osa, gero erabiltzen denezake edo ez, baina behintzat ezagutzea eta askotan erabiltzen dugu, erabiltzen ari garela jakin gabe. Claro, bai, teknika hori dela jakin gabe. Claro, hori da. Baina niretzako erreminta batzuk eukitzea, lanean hasteko niretzako nahiko garrantzitsua da. Eta adibidez, imaginatzen dut irakurritako obra eta guztien artean, ze pertsonai gustatuko litzaizuke egitea etorkizunean aukeratu baldin baduzu? Ostras, eske galdera honek beldurra ematen dit beti. Eske ez dakit. Ze ba? Inoiz ez dakidalako zer esan. Osa, niri gustatuko litzaidake pila bat jerma egitea. Bale. Pila bat. Baina gero, ez dakit, eske beldurra emango lidateke pertsonaia horrekin harreman hain estua izatea. Ez dakit, gero badaude, igual obra kontemporaneoak ikusi ditudanak eta esaten dudana, me encantaría hacer esto. Adez, Laia Manzanares egin zuen Maria Belaskoren, ez dut gogoratzen izena, Talaré a los hombres de sobre la faz de la tierra, edo horrelako zerbait, eta, eske, baina, klaro, gero imaginatzen dut, edo aurreko egunean, aurreko, ez dakit, hilabetean edo, ikusi nuen hemen Gaiarren, bikiluengo, prima facie. Eske pila bat gustatuko litzaidake horrelako zerbait egitea. Baina, ez dakit, eske galdera honi, inoiz ez diot jakin erantzun konkretu bat ematen. Igual jerma esango nuke. Jerma bai esan duzula, ez? Nahiko argi, baina bai. Hor pixkat beldurrez, baita ere horrelako gorra bat egitea potentea da, ez? Bai. Baina nor daki, hien egunen batean. Encantada. Bai, ni super gustora. Osa, azkenean Lorcaren edo zer gauza egingo nuke gustora nik uste. Lorca batzutan ez, da zaila ez, poesia asko dagoelako ratzean, ez, eta simbolismo asko, eta hizkuntza aldetik ere batzutan zaila da, ez? Bai. Baina, ni Lorca ere gustuko dut pila bat. Niri pila gustatuko litzaidake. Baina hori da, zuk esaten duzuna, azkenean, nik uste kostatuko litzaidakela naturaltasun hori aurkitzea bertso moduko hizkera horretan. Baina, reto hori ere... Interesgarria da, Interesgarria, bai. Eta orain zertan zabiltza? Orain esan duzu Madrilera joaten zinela, ez orkusuak begiratzen eta guzti antolatzen, eta batean telefonoa eta dei garrantzitsua. Bai. Justo hori, Madrilera joatekoan nintzen, eta nire lagun batek pasaztan casting bat. Te diferentzia hemen Iruñeko enpresa batena, eta joan nintzen, egin eman castinga, eta ni nengon, que no me cojan. Ez que orain hartzen banaute, plan aldaketa izugarria izango litzateke, baina zenik neure burua ez nuen inoiz imaginatu hemen Nafarroan. Ez dakiz zergatik, baina ez nuen imaginatzen Nafarroan. Ez dakiz zergatik. Beti danik izan dut ideia kanpora joateko. Ez dakit Madrilera... Ez dakit, baina eski orain super gustora nago, orduan erintzateke joango. Bai, orain imaginatzen nire burua Madrilen, eta esate dut eski me komen. Total. Orduan hori, castingera aurkeztu nintzen eta hartu ninduten. Eta haiekin, hori, Onin eta Antzerkiaren misterioa obrarekin nago, eta baita ere beste formatu txikiko obra batekin deitzen dena ez dago kutsarik niretzat. Justo Naiara Azpilkuetarekin batera. Maite Erredinek idatzi eta zuzendua, eta Naiara Azpilkueta eta biok
hori, interpretatua. Zaretela neskalagunak hor? Bai, genero identitatearen inguruan ibiltzen gara, eta niretzako super interesgarria. Egia esan, nun inoiz alako gaia jorratzen duen obrarik egin, eta niretzako super interesgarria izan da. Ze guai. Eta super guai, bai, super pozik. Orduan nahi pozik, bi proiekturekin, bai. eta pozik Nafarroan, eta ja... Bizitzak azkenean gu igual plan daukagu eta gero aldatzen dizkigu. Pila bat, gainera. Eta nortaki igual hemendik ezak izan bat urtetara. Claro, igual beste nun baitera jutena, baina eski, claro, hori da gauza, ez? Guk ideia bat dakagu buruan, edo plan bat egiten dugu gure buruan, baina ireki eta egon behar gara ere, plan horiek aldatzera, ez? Azken baten... Gehien bat industria honetan, Claro, eske ez duzu, osea, ez zara inoiz imaginatzen zenuen tokian egongo, beti. Eske ez da posible. Eta ireki eta egon behar zara, ze, claro, nik pentsatzen nuen igual, duela 2 urte, esaten badiate, hemen Nafarroan egongo nintzela, ez dakit, obra honetan lanean, igual esango nuke, ez da nik imaginatzen nuena, edo ez da nik neure buruarentzako espero nuen, ez dakit zer, eta orain nago super pozik, eta super eskertuta, eta super talde ona indugu, lagunak gara, osea, ez dakit, super pozik nago, orduan, hori, egon behar gara irekita, planak aldatzera, eta aurrera juteko. Gainera naiz una persona etzaidana bat ere gustatzen planak aldatzea. Osea, etzait bat ere gustatzen, baina hau izan da ongi etorri, bai, osea, super ondo. Bai. Bueno, nik uste industria honetan lan egiten badugu. Bai, zebestela. Bai. Eta gainera orain, hemen nagoela, bidaiatzen ari naiz, Bilboko beste proiektu batean nago baita ere, orduan, hemen pasatzen dut denbora gehiena, baina astebururo ia joaten naiz Bilbora, orduan, prest egon behar duzu ere mugitzeko. Osea, eta hori Bilbo egin zenituen kontaktuekin zerbait sortu duzulako? Ez, webserie batean nago. Bertan Bilboko A Film to Kill For izeneko produktore batekin, Bilbon bizi nintzenean, haiekin egin dituen hainbat webserie eta hola, eta orain beste bat egiten ari dira, eta deitu ninduten, en plan, Celia, bitu, proiektu hau dakagu, gustatuko litzaizuke parte hartzea, eta niretzako superproiektu interesgarria da, eta orduan esan nuen, niretzako oso gogorra izango da, ze astebururo egon beharko dut bueltaka, baina, bueno, super pozik. Eta hori zenbat hilabetetan egiten duzue? Egon gara grabatzen azaroan, abenduan, eta orain urtarrian izango ditugu bizpairu asteburu, eta ja amaituko dugu. Bintzat momentuz. Gero jarraitzen badu, ikusiko dugu. Ze orain ere baduzu estreinua. Claro, bai. Orduan guztia, baduzu hor... Dena batera. Osa, egon nintzen urtebete edo urte terdi... Lasai, osa, industria honekin zerikusirik ez zuen ezer egin gabe, eta orain dena batera. Bueno, kamarera zinen, hori industria honekin... Bai, hori super, bai. Denek esate didate, hori, ez dakit, ikasteko, eta hola, a ber, nik nahiago dut orain nagoen bezala egon, naiz eta supernekatuta egon, edo naiz eta buelta ugari eman behar ditudan, kamarera izate baino, Osa, eskertzen dut bizitako esperientzia, baina enuke atzera bueltatuko. Bai. Eta etorkizunera begira, non ikusten duzu zure burua? Esan duzu, bueno, orain hemen, baina beti pentsatu izan duzula hiri handiago batean edo... Ez dakit. Segun, hemendik 5 urtetara, eski igual hemen gelditza gustatuko litzaidake. Lana baldin badut eta aukera badut hemen gelditzeko, gustatuko litzaidak hemen gelditzea. Eski oso gustora nago. Claro. Baita ere, nik uste azkenean ez dakit zure kasua denez, baina askotan proiektatzen dugu en plan de, bueno, hiri handi batera noaz, horrengo dira aukera gehiago, eta inalko dutez, ez duzulako imaginatzen zure hirian honetaz, bueno, bizi hori da. Baina gero, benetan zure hirian egotea da privilegio gutxa, ez? Lagunetitatik, familiatik gertu... Bai, total. Eta gainera gero, honetaz asko hitz egin dut lagunekin, ez? Zerikusi handia daka, zein den zure exitoaren inguruko ideia. Osa, nik esaten izuna, ez? Lehen, nik igual duela 2 urte ez nuen ere burua horrela imaginatzen, igual pentsatzen nuelako exitoa zela Netflixen egotia eta Madrilgo antzoki handienetan antzestea, eta hola,
baina eske orain, esan dezaket, antzerkiari esker bizi naizela. Osea, antzerkiaren munduan murgildu naizela, eta horrek ematen didala jana, dirua, etxea, eta dena. Orduan joen, niretzako hori, eske, suficiente. Bai, eta, bueno, nik uste baita hori jende asko irratzaiola. Jende asko badaki hasieratik, eta beste batzuek ikusten dute... Denborarekin. Bai. Gainera, horrelako exito proiektu bat dituzunean, horrela Netflix daki antzokia honean ez egizar, nik uste horretak garrela baita ere frustrazio handia... Pila bat. Bai. Orduan... Ezakit, osea, exito horren atzean ibiltzea baita ere dakar alde... Frustrazio handia. Eta niretzako, ondo dago ideia hori izatea, azken finean ez pauzu zure burua hor proiektatzen, igual zailagoa izango zu horrera heltzea. Baina ere, konturatu behar gara, industria honetan gutxi batzuk heltzen direla horra. Eta gutxi batzuk horiek ez daudela beti hor. Osea, egun batean egon daitezke gorenean eta hurrengo egunean ez dute ezer, orduan, nik uste eskertuta egon behar garela, hori gure herrian lan egin alizatea, gure profesioaz bizi alizatea, naiz eta jende guztiak ezagutzen ez gaituen. Osea, ni oraintxe bertan ere beste asoziazio batekin institutoetan lanean nabil, eta niretzako hori da gehien betetzen nauena de eske, interpretazioan lanean nago, igual ez naute inork ezagutzen, baina zerbait egiten dut, baliotsua izan daitekeena, edo ez dakit zerbait alda dezakeena, ez dut esaten mundu aldatu behar dugunik, noski. Baina ez dakit pozik egon behar dugu, nik uste guk egiten dugunarekin, eta hori bizitzeko balio badigu, pues, hobeto. Perfecto, bai. Zure ustez, artea edo artearekin egiten dena, gizartearekiko konpromesu bat izan behar du? Lehen esango nizuke zetz. Igual orain esango nizuke segun. Osa, nik uste ondo dagoela noski arteak entretenimendu soilerako balio izatea. Ez da txarra eta beharrezkoa da, uste dut. Baina aldugun enean ere, eske artea inziditzeko oso erraminta baliotsua da. Hori, ez dut esaten mundu aldatu behar dugunik, baina zerbait egin badezakegu gure artearekin zergatik ez saiatu, ez? Eta ez dut esaten egiten duzun guztiak izan behar duela kriston koherentzia edo kriston... Hausnarketa atzetik eta sakonera. Baina, hori esaten izuna, orain Galkidea izeneko asoziazio batekin lanean nabil, eta institutu... Galkidea? Bai, psikologia... Bai, badak. Eske Jon Muñozekin nago. Jon ere dago hor? Bai. Eske, ikusi, orain etxorin dagoela uztut, ditu garbiot. Bai, orain uste dut Gabon guztiak pasatu behar dituela hemen etxorin. Biak gaude hor Galkidean eta egiten duguna da institutartara juten gara. Baina hori hemen egiten da, Nafarroan? Bai. Horregatik etatzen da nahiko txo. Claro. Vale. Hartu zuten nirekin egiten duen proiektu honetarako, eta egoten da bueltaka. Bera bai egoten dela bueltaka. Gaixoa, Baina dago txilbeki. Bai, Jon Pozik, baina kriston paliza. Ze ez da, Bilbo Iruña, da Madril Iruña, orduan, Eta hori, hor gaudea institutoetara joten garela, eta egiten dugu antzezpen moduko bat, genero indarkeriari buruz. Orduan, ikasleek parte hartzen dute, eta identifikatzen dituzte guk egiten ditugun estenetan, zeintzuk diren genero indarkeria izan daitezkeen puntuak edo Bai, mikromachismo horiek. Bai, hori da, edo zeintzuk identifikatzen dituzte konportamendu igual toksikoak edo izan daitezkenak. Arriskutsuak edo. Claro, egun batean egoten gara, 2 ordu terdiko sesioak dira, ez dugu mundua aldatuko. Baina zerbait egiten dugu, ez lagundu dezakeena, kasu honetan machismoa hori da. Ordan ez dizut esaten, egin behar duzun guztia izan behar duela helburu hori, baina egin badezakezu, zergatik ez. Ze guai Jonekin zaudela Bai. Horritu hori irakurri nuen, Nafarroako Antzerki Eskolan edo publikatu egin zen,
Eta irakurri noen interesgarri iruditzen zitzaidan, ze hori, gainera nik uste baita ere artea, hau beste movida bat da, baina arteak ere badauka potentzial handia terapia bat izateko. Bai, total. Logikamente, aktoreak direnak soilik ez dira Gai horretarako, tresna claro. guztiak hori horrela bateko ez, baina bai egin dezakela, bai... bidea ireki igual, ez? Bai. Bai. Eta bai, interesgarria izan. Eta hori institutuetan bakarrik. Momentuz, bai, institutuetan egiten dugu, laugarren DBH eta lehenengo batxillergoan egin izan dugu. Eta nola ikusten duzu, gazteriaren erantzuna horietakoak egiterakoan? Denetarik izan dugu. Izan ditugu talde oso onak, zerbait esatearren, nahiko sartuak egon direnak eta nahiko, igual gutxien behar zuten taldeak ziren, ez? Osea, dinamika hau ja barneratuta zutenak eta hola. Eta gero izan ditugu taldeak, justo haietan institutu behar genuen taldea zela, eta igual erantzuna ez dela izan guretzako horren ona, baina justo haiek dira gehien behar dutenak. Orduan, aktore moduan frustrantea izan daiteke batzuetan, ze ikuste duzu zelan naiz eta zuk egiten duzun aliketa hobe, ez zara heltzen. Edo ez duzu tresnarik bere zean hazi bat jartzeko. Baina, bueno, ezin dugu beti gure helburua lortu, ez? Baina, bai, danetarik izan dugu. Orokorrean pozik. Ze guai, eta jarraituko duzu horrekin, ez? Bai, urtarrila osoa dugu ja beteta, eta otsaila parteare, bai. Eta etorkizunera begira, daukazu horrelako ideiarik, diot, zerbait sortu edo, gustoko litzaidake, hau egitea edo, honetan sartzea edo, hau ikastea edo. Eske niretzako hori izango litzateke igual zatirik zaiena, idaztea edo zuzentzea. Gustatuko litzaidake zerbait zuzentzea. Igual adaptazioren bat edo, baina ez dut nire burua prest ikusten. Nik uste dakatela sindrome del impostor, baina pila bat. Hori artean lan egiten? Bai, denok dugu nik uste, eta ez duenak, zorionak. Baina, bai. Gustatuko litzaidake norbaitekin zerbait sortzea. Baina ez dut nire burua gai ikusten zerbait idazteko edo nik bakarrik zuzentzeko. Bueno, ez duzu zertan idazmenetik hasi. Claro. Zu adibidez dantza gain izan duzu? Ez. Eta adibidez, sortzerakoan edo inspiratzerakoan zerretan fijatzen zara? Segun, asko gustatzen zait irakurtzea. Orduan, irakurmenetik nire imaginazioa lantzen dut, eta gero ere teoria irakurtzetik erremintak edo tresnak ateratzen ditut pertsonaiak lantzeko. Baina, ez dakik gero filmetan, serietan, da hola. Bai. Osea, horiek dira gehien bat jotzen ditudan inspirazio iturriak edo. Eta gero lagunekin hitz egitea. Errealitatea, Bai, lagunekin nik egiten du, jendeak barre egiten du, baina nik egiten du. Libertatxo bat hartu ez, eta... Jartzen naiz, nonbait joan behar dudanean eta itxaron behar badut, egiten dut people watching. People watching dena, oberen da, osea... Eta, begina, niretzat ametsak eta errealitatea observatzea... Total. Osea, hori da, atera daitezke, Kristu ideiak, bai. People watching. Osea, nik ametsetatik ateratzen ditut, aurreko egunean ezakit norekin egon nintzen honi buruz hizketan, egon nintzen denborada batez, kuadernotxo bat nuela nire maila ondoan. Bai. Ze, ni jaikitzen nintzen, eta esaten, ze ideia ona ez da izertarako. Orduan, eukineban hor kuadernotxoa, eta puntatzen dituen gauzak. Nik ez ditut apuntatzen, nik ere egin zuen, baina ez ditut apuntatzen. Utzi nion egiteari, ze jaikitzen nintzenean, eta irakurtzen nuenean, esaten, ostras, pero que pedra. Zer da? Claro, ez daka, ni pies ni cabeza, ez que, orduan utzi nion egiteari, baina bai hortik atera daitekela lantzeko zerbait. Osa, mamitxo bat, gero lantzen baduzu, igual zentzua izan dezakena, baina ere kasuan. Niretzat, eta batzutan egin izan ditut audioak bidali. Nire buruari audioak bidali, porque idaztea igual egusan zitzaidan. Edo igual galtzen duzu aria. Bai,
Baina audioan, eta ekanentzuten dituen audioak onelako hau esan, justo egin dago, baina, bai, eta People Watching superfan. People Watching, eske me encanta. Bai. Jendeak esan du, eso es espiar. Ez. Hori da inspirazio iturrioa. Daka helburu soziologiko bat. Claro, helburu artistiko eta daka helburu ikertzaile bat. Claro. Ez da, ez dakit noren bizitzaren inguruan jakin nahi dut. Ez. Ikusi nahi dut nola mugitzen den, nola hitz egiten duen, zer pentsatzen duen, edo igual batzuetan beste pertsona batzuekin nagoenean, igual begiratzen ditugu pertsonak eta imaginatzen ditugu bere bizitzak. Honek dazka ez dakit zenbat urte, ez dakit zer ikasi zuen, eta oraintxe bertan lan gabe dago, eta imaginatzen ditugu bizitzak. Eta hori da super divertigarria, eta imaginazioa lantzeko ere super guai. Bai. Edo konversazioak bi pertsonen artean, edo animalien artean. Bai. Bueno, eske nire animaliak pila bat gustatzen zaizkit orduan, nire etxean jartzen dizkiegu ahotsak, txakurri. Claro. Bueno, eske... Maravilla. Pues hori izan daiteke, hortik hasi zaitezke zerbait sortzen. Ez izan behar idaztea. Izan daiteke estenagatik ikusi ez, hor kalean. Eta hortik sortzea. Edo zure txakurren konversazio bat egin, eta horregatatik sortzen. Eski batzutan ikuste, ere pentsatzen dugula ez, beti dagoela modu bakar bat sortzeko. Eta benetan gero esaten duzu, eske ni modu horretan, ni adibidez, idatzi eta zuzendu horrela oso modu formalean, nik ere ez dut nire horrela ikusten. Baina igual beste movida baten edo beste modu baten, gero gauza oso interesgarriak. Ja, total. Eta espero ez duzun disiplinetan ere. Osa, lehen galdetu diazu, nik inoiz dantzarik egin dudan, ez dut egin, baina ez dut, gustatuko litzaidake noizbait ere horretan murgiltzean, niretzako reto bat izango litzatekelako. Claro, bai. Ez dut nire burua oraintxe bertan ikusten dantzan, ez dut ikusten, baina, ke guai, igual, espektakulo batean, reto hori jartzen badidat. Bai, zure gorputza erabili behar izatea. Ni horitzen naiz, lan egin nuen lehenengo zuzendariak, bazekienik neukela panikoa zenatokian abesteari, eta jarri zidan lehenengo asuntoa. Beka baterako ezagit nola joan nintzen, baina beka bat egiteko abestea zu. Ginuen? Bai. Guk egin genuen Bilboko lagun batek idatzi zuen obra bat, eta berak zuzendu zuen baita, eta guk klaseko batzuek parte hartu genuen, ez? Eta berak galdetu zigun, zer da estenatokian egitea gustatuko litzaizukena, baina beldurra emate dizuna. Eta guk esan genion, eta saiatu zen denok hori egitatanik ere abestea zan. Ke guai! Ez nuen egin, azkenean ez zelako sartzen, baina, bai. Pues te diferentziaren kastinean abestu zenuen fijo. Bai. Osa, eskerrik asko. Eta orain abesten dugu, Perfecto. Eskerrik asko irakasle hoiei ez. Bai. Beldurra ego... Bueno, nire kide bat zen, Osa, bai. Eskolatik kanpo egindako obra bat zen. Ke guai. Bai. Eta berak galdet, eske, nire lagun hau da super, dramaturga, kriston dramaturga ona, zuzendari bezala ere pedagogikoki erreminta ugari ditu eta super ona da. Pena ez dela Nafarroan bizitzen, bestela esango nizuke ona etortzeko. Noski baiet. Pues eso, Mizele, ja bukatzen joan behar gara, baina badakite gauzaitxo bat ekarri duzula, gure platoa hemen hornitzeko. Bai. Erakutsi guzu. Publizitate pixka bat egiteko ekarri dut Onin eta Antzerkiaren misterioaren liburuan sartzeko papeltxoa. Perfecto. Alde batetik publizitatea egiteko, eta bestetik niri liburuak irakurtzea asko gustatzen zaidalako bai nire bizitzan, bai aktore bezala prestatzeko, orduan pentsatu dut baliogarria izan daitekeela. Perfecto, hori da, kokatu hori zuntokian. Eta horrengo da representando, a ver, zorpeon estreñurako. Eskerrik asko, bueno, hau ateratzen denerako ja... Ja pasata, baina bueno, seguro super ondo. Claro, baiet. Igual ja, hau pasatzen, hori, emiritzen denerako ja gintizu ezagitzen bat bolo. A ver, hor, ojalá. Fresko, baina freskoa. Bai, espero dugu. Ze guai. Baina, joan baino lehen, egingo dizut azkeneko galdera. Bale. Baina ez da nik prestatuko galdera, izan da, aurreko gonbidatuak utzi izuna. Eta gero zuk, utzi beharko diozu, urrengo gonbidatuari. Bale. Orduan. Ze lotura ikusten duzu kultura eta agrikulturaren artean. Hori da, ze lotura ikusten duzu kultura eta agrikulturaren artean. Ostras. Ez nuke jakingo esaten. Ez que, klaro, nire herrian agrikultura oso indarrean dagoen zerbait da, ez? Azken finean, ia denak bertan bizi diren guztiak bizi dira agrikulturaz.
Ba, ez dakit, nik ustez gizarteari ekartzen dion ekarpenean, ez? Azkenean kulturak ekar dezake igual ekarpen ez materiala eta agrikulturak ekarpen materiala. Ez dakit, ez nuke jakingo. Ostras, ze galdera... Berak erantzun zuen? Ez, bakoitzak egiten du, baina ez du erantzuten. Ostras. Gustatuko litzaiake jakitea jendeak bere erantzuna. Bai, oso galdera interesgarria da, ez? Ostras. Gainera, justo leheno ere aipatu duzu aziarena, ez? Zagitzen momentu egiten duzu, azia... Bai, gure artearekin... Hori da. Eta horretan ere, ez? Azkenean, bai, jartzen duzun arteak beti jartzen du pertsonaren hazi bat, ez? Gero loratu daiteke ala ez, eta bere fruituak eman ala ez. Baina ideia hori da. Ke guai. Bai, jo, Pues oso, ongi, Celia, pues orain zure txanda. Vale. Mango izut horre zabatzekoa eta klariona. Vale, mila esker. A ver. Ze letra polita duen, ez? Bai. Bueno, nire letra ez da horren ona, baina hor dago. Interpretatzea gustatuko litzaizuken pertsonaia literari. Bai, osea, liburu ez du zertan izan ez da pelikula indela, ez da antzokia indela, antzerkia indela, baizik eta ez aizen liburu irakurri dut, eta esaten dut, gustatuko litzaiake pertsonaia hau interpretatzea. Perfecto. Bueno, badakizu, etortzen direnak ez direla bakarrik antzezleak, direla. Bale. Baina interesgarria, porque egokitu daiteke beste gauzetara. Margolaria baldin bada, gero marraztea edo inspiratzea edo. Baina bai. Zango diot, perfecto! Bale, que guai. Oso ongi, mila esker etortzea. Zuri, eskerrik asko gomidatzagatik, super gustora egon naiz. Posten naiz. Eta zorte hon. Eskerrik asko. Proiektu guztietan, eta, bueno, estreinuan sobre todo. Hola, hemen, vuelta. Bai. Vale, Celia. Eskerrik asko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.